Ostiraletik gauzak itxen hasiko ginela pentsago gendun. Gero, egia da bebai hor igandean planteamendua zelan be eztabaida dauzan, bai igual hori ez, bi egun juerga gogor eta gero zelan zegin igual jarraitu edo tipo beste ekitaldi proposamen batzuk aurrera eman edo beste kultura proposamen batzuk aurrera eman. Eguna bai dela pixka bat urtero izan dugun estilokua, osea egia da bastante mantentzen dela gitaraua, zen ikusten dute bastante ondo funtzionatu izan dabela oin arte be bai, baina aurten bai nahi genuen apostua hori berritasunekin eta eguneko gitaraua indartzeakin eta abar, orduan bai egon zela proposamen hau ezala umean egun antolatzea. Egia da, guk ez genuen ikusten gure burua indarrekin hau antolatzeko eta orduan inzitzaien planteamendua guraso talde bati. Bagekiguna jaizaken inguruan ibili izan dirala edo gazte hauak ziranean jaizaken ibili diranak edo eta orduan hori luzatu zitaien proposamena. Eta eurak egia da super ondartu zutela proposamena, taldetxo bat sortu zeben eta eurak egon dira hori antolatzen eta gu parte horretatik oso pozik gauz. Gitaragoan apostua bai ikuspegi horretatik landu da bai, pixkat aurreko belaunaldi batzuekin harremana sortzen edo Eibarko beste izan da, beste elkarte batzukin harremana sortzen bai, basagunea aurteko lehenengo urtea da eurekin harremantzen garena, ez? Eta orduan, hori, ez? Beste elkarte batzukin lehenengo harreman batzuk sortzen. Prozesutik anataratuko ideiekin eguneko gitaraua indartzea zen apostuetako bat, eta nik uste hori ez umeen egunakin edo zagia da, gaztegunean bai beti izan dela eguneko gitaraua, baina zaiatu gara hori indartzen juerga giroa ez dan beste ekimen batzuk. Eta agia da, San Juanago izan dira pixkat proba-error, da lehen urte hau pintzen dugula martxan, orduan gabi izan diokan abertzelan azertau edo ez, igual urrengo urtean dan aldatzen dugu berrido edo ez, baina da apostu bat, abertzelan urtetzen da aurten, aurrera pauso bat bai izan da, nire ustez. Eta orduan gero hori probatzen joango gara eta espero dugu urrengo urtean eragile gehiago izatea. Zuk esan dozu moduan, ez? Ez da magia herri lana da, eta igual da 5 edo 6 arteko herri lana, ez? Eta da pixka, momentu batzutan, egia da laguntzen dabela gure artean dakagulako kriston harremana eta prozesua bera errazten dabelako, baina heltzen da momentu bat nun hori ez, ez dakiz zeinek hartzen ditu, ez dakiz zenbat ardura, etortzen jako mundua gainera, hartzen da antxietatea, ez dakiz San Juana datoz, gauzak lotu gabe. Kokapena lehen urtekoan bezalakoa da, gainera txosnak bai leku berdinetan egongo dira. Bai uste dugu dela espazio oso estu bat atolatzen dugun egitaraurako, bai espero dugu izatea San Juan batzuk oso jendetsuak. Orduan, espazio hori ez da nahikoa, baina bueno. Eta da beteko kontua, zoze pasatzen bada, enbeste jendekin da super zaila gestionatzea eta bia da gutxos nagun egin bat, eta hau ez da. Eta konbidatzen dugu mundu guztia sare horretan parte izatera, ze bai uste dugu danon ardura dela pixkate gune seguru hau sortzea, eta gukide feminista bezala, bai animatzen dugu jendia parte hartzera. Eta orduan ingo dugu ostiralian 7etan bilera bat, txosnagunean elkartuko gara, eta gero Txiriokalen agerraldi bat ingo dugu, irakurketa bat dakagu prest, eta pixkate ikusteko antolatuta gauzela, eta erasoaren aurrean erantzun bat emango dugula. Eta gero bai aurten berritasun bat bai da, txosnak danak izango dira referentziazko puntu, puntu more deitzen dioguna, baina aurten bai izango dira 6 txosnak referentziazko puntu, ze bai ikusten dugu hori egitarau honekin oso beteta egongo dela, orduan igual errezena dela, arduradunak bilatzen ibili biharrian edo jaizaken txosnara jun biharrian, edozen txosnatan salatu albadozu, edo zer gertatu jatzula, igual asko zerrezago. Jendetxoak izango dira bai edo bai, esan ikusten egitarau honekin ezin dira ez jendetxoak izan, gero sustore banderatzen dago, baina ez dut uste. Eta hori, bai nahi dugun ezatea gure txosnagune espazio seguro bat, ez ematea inolako erasorik, eta hori, eta jende guztia bai disfrutatzera etortzea azkenian. Bai. Ez dakit, holan zoze egitzeko, igual, nahi dugu bai sentitzea Ibartarron jai bat, ez? Eta Ibartarrok indakua eta Ibartarrontzako, ez? Ibartarrok disfruta nahi ditugulako gure jaia bai, eta udaletik beste kultura kontsumo bide batzuk bai, sustatu nahi ditugulako. Eta animatzen dugu mundu guztia etortzera, jaizaken parte izatera bai,
eta txandak itxera txosnetan. Hori da.